Astera doa iritsi da estrainikoz eta ohitura zahar bilakatzeko asmotan Elgoibarko eta munduko lehen koplaldixa. Eta horretarako ezinbestekoak nahitaezkoak gaur gaueko izarrak bixi-bixi eta kopla motzean berbak josiko dituztenak. Hona hemen gaurko gure bertsolariak. Zarauztik, veteranoa, Andoni Egaña. Ereñozutik, Ezpaita Hernani, Eli Pagola. Hendaiatik, Egiako rotonda hartuta, Miren Artetxe. Abadiñotik, Bizkaiko promesa, Aitor Bizkarra. Oñatitik, Mundura, Maider Arregi. Aginte makila eta guzti, musikatik, Onintza Enbeita. Bere herrian, profeta den Uxue Alberdi. Andoaindik, hizketan bezala bertsotan egiten duen, Aitor Mendiluze. Mugamugatik, Aramaiotik, Manes Agirre. Eta azkainetik, bertsoak rapeatzen dituen, Odei Barroso. Baina bertsolariak ez dira bakarrik arituko, akonpainatuta datoz gaurkoan eta datozela. Izarren argiak, denon belarrietarako placer sinuosetarra. Gitarran, Ander Mujika eta Patxi Zabaleta. Trompetarekin, Iban Urizar. Eta kasoi flamenkoan, Jon Gurrutxaga. Eta baina nola hasi zeri kanta, gidariak falta ditu gaurko gauak. Eta horretarako ditugu nondik eta nora aginduko diguten Danele Sarriugarte eta Ainhoa Mendibil. Ze? Me kauen, aztu? Iaia, adi jende guztia. Etxeko marka falta baizaigu. Noiz hitz egin jakin behar izaten da eta, baina gaurkoan lagunok, noiz isildu ere garrantzitsua izango da. Eta horretarako, aspaldiko soinuak gogoan, gurekin dugu bukaerak markatuko dituen Jon Barandiaran eta bere sirena.